Egun on eta ongi etorriak entzule eta ikusle gaurko pilota jaialdi hontara. Hemen gaude Bilabona pilotalekuan, eta gaurkoan bi partidu izango ditugu pilotaleku hontan. Hasteko lehendabiziko partidua eskuz banaka kadete mailan, lehendabiziko mailan. Sailkapeneko partidua Lautardiko Gipuzkoako txapelketaren barruan. Eta hemen berotzen ari dian bi protagonistak, alde batetik Gerriko Gorriz, Adur Otaegi, behar zana pilota taldekoa, eta Gerriko Urdinez, Hernaniko Amets Makatza pilotaria. Esan bezala sailkapeneko partidua da, eta bi protagonistabek Lauterdian jokatuko dute. Adur Otaegi, azken urteetan atzelari lanetan ibili da, baino aurtengoan aurrelari lanetan ari da, eta esan pausoa ongi ematen ari dela, pixkanaka aurreko joko maldora moldatzen ari delako. Mutila hau eskuz bakarrik ez, joko arbian ere aritua eta jarraitzen du, beraz, bai joko arbian eta eskuz bietan behartzana taldetik parte hartzen du. Eta bere aurkaria Hernanitik Amets Makatza. Dagoeneko berotu dira eta dirudienez prest daude hasteko. Eta epaile lanetan eneko maiz behartzanako taldeko monitore lanetan aritzen da, eta baita partiduetan epaile lanetan, eta dakizuen bezala iparraldean trinketista profesional bezala ari da azken urte hauetan. Gutxi dira eta horietako bat dugu eneko maiz. Iparraldean jokatzen ari den hegoaldeko pilotaria. Prest ditugu, eta orantxe dijoazte bi protagonistak pilotaleku erdira. Txapa gora eta sakea gorri, beraz, Adur Otaegik izango da lehen sakea aterako duen protagonista. Partidua 22 tantura izango da, eta ea nor moldatzen den hobekio kaiolaren barruan. Adurrek aukeratu du bere pelota, eman dio Ametsi probatzeko, eta oraintxe emango zaio hasiera partiduari. Eta noski onenak irabaz dezala. Sakera Adur. Aire sartu da Amets. Ametsak ezkerrarekin, Ipar eta Adurrek, zabalean deja da, eta lehendabiziko tantoa gorri. Ez da erresa, joko moldu hontara ohitzea izan ere urtean zehar gehienetan bikoteka jolasten dute, baina ea nola moldatzen diren. Beraz, bat gorri sakera berriz Adur Otaegi. Bote egin, sakea luze,
aurre berriz luze, ametsak ezkerrerekin ondo, airea adur, eutxi adurrek, ametsak dejada txokoan, altxa nola ala adurrek, eutxi ametsek, aukera, eta aukera ona izan arren ezkerrarekin zabaltzen hasi da adur baino txapara joan zaio. Berdinketa partiduan, errepikapena ikusten dugun bezala, zabalera hasi da mozten adur baino txapara joan zaio. Tanto gogorrak egiten ari dira, elkarri ezin puskatu, eta ea partiduak horla jarraitzen duen, eta partidu poli bat ikusteko aukera izaten duen. Sakera amets. Gogoratu partidua 22 tantura dela. Bota egin ametsek, erdira eta zaio, eta ezin eutxi adurrek. Beraz, bigarren tanto urdina. Askotan erdiko tanto horiek ez dira erresak izaten, eusten eta kasu honetan adurrek ezin izan dio eutxi. Sakera amets, korrikaldia, oraingoan ezkerrera sartu du, eta saketik tanto. Aurrekoa zabalera, kasu honetan ezkerrera, sako hobea zan, eta ezin izan du eutxi adurrek. Hiru eta bat amets aurretik. Berriz ere sakera amets, bote egin. Kasu honetan zabalera, ematen du propio atera dula. Eutxi adurrek. Luze ametsek, paret asko hartuta, ondo eutxi dio adurrek, boleaz ez du ongi aprobetxatu ametsek, moztu du adurrek, zabalera, eta ezin eutxi. Zabalera bota dio propio ametsek, orain ikusten dugun bezala errepikapenean, justu sartu da, altxatzen saiatu da adur, baino ezin izan dio eutxi. Beraz, ametsen laugarren tantoa. Tanto borrokatua, baino urdin eroitzen ari dira bisake horiek kenduta. Badoa sakera amets, botea lau barran aurretik, sakea luze, eta ezin eutxi adurrek. Beraz, saketik egiten duen hirugarren tantoa. Lauterdiko joko honetan askotan tanto asko izaten dira saketek egiten direnak, beraz, pelotaria saiatzen dira jokaldi horrei, aldik eta etekin gehien ateratzen, eta kasu honetan, amets, horretan ongi ari da. Berriz sakera amets, bote egin, sakea luze, eutxi adurrek, txokoan utzi du, goxo-goxo eta tanto bikaina egin du. Adur zabalera jonda, korrekara, ben berriz errepikapena, zabalerun junda adur, baina txokoan ederki utzi du, beak nahi baino baito seguraski, baina tantoak berdin balio du, beraz, segarren tantoa, amets makatzagarrentzat. Amets makatzaga sakera, bote egin, kasu honetan erdira atera zaio, ondo eutxi adurrek, eutxi airez, eta adurrek zabalean bukatu nahi izan du airez, baino eskubiko marratik kanpora joan zaio. Atxeen aldi askatu du amets makatzagak,
eta bi protagonistak ura eratera joan dira eskubiruntz. Hemen ikusten dituzue beraien laguntzaile edo botigeroak, kasu honetan Adur Otaigirekin Iñaki Lizaso, behar zana pilota taldeko arduraduna, eta bestalde Hernanin hor ditugu bai Iñaki Esnal eta Amets Makatzagaren aita, Unai Agirre bertsoari famatua, beraien pilotareri aginduak eta laguntza ematen. Hartu dute beraien atxeen aldia, Amets Makatzaga urdinez aurretik, 7-1, eta sakera. Berriz ere sakea eskuinera atera zaio, eutsi ondadurrek, Luz Ametsek, eutsi airez Adurrek, Luze aukera Adurrek, berriz etxoko eruntz, ondo eutsi airez Ametsek, eutsi nolala Adurrek, dejada gotatzen saiatu da Amets, baino ezin izan du frontixan sartu. Hemen errepikapena, ala nola eutsi di Adurrek, eta hemen dejada gotatzen saiatu da Amets, baino ezin izan du frontixan sartu. Beraz, Adurrek Ametsen taka hautsi ahal izan du, eta bigarren tantoa lortu du. Sakerako prest, Adur, korrikaldia eta lau komarran botea, sakea bazterrera, ondo eutsi dio ezkerrez Ametsek, aukera, Adurrek, motiboleaz, txokoan, etzai batera behar nahi bezala, eta hankatara moztu dio azkenean Adurrek, eta horra lortu 3. tanto. Hemen errepikapenean, eutsi dio Ametsek, eta azkenean hankatara moztu dio Adurrek, eta ezin izan dio eutsi tantoari Ametsek. Beraz, Adurren 3. tantoa. 3 eta 7 markagailuan gogoratu partidua 22 tantutara dela. Berriz ere sakera, Adur, bote egin, paretatu du, ezkerrarekin kantxa harriti baino ezin izan dio eutsi Ametsek. Adurren 4. tantoa, 27. Berez ere atxeen alditxoa, ura erateko bi protagonistek. Izan ere, nahiko bero dago pilotalekuan eta tarteka ura eratea komeni. Izan ere, partiduak luze joateko itxura dauka. Bi protagonistak aginduak entzuten, Adur berriz ere kantxa dator, eta Amets bitartean zerbait jaten partidua luze joango dela jakitun. Dakizuen bezala, behar zana pilotaleko hontan partidu ugari izaten dira. Izan ere, behar zana taldeak jokan molde asko ditu, maila askotako pilotari dauzka, eta asteukaran zehar partidu ugari izaten da pilotalekoan, eta gaur ere igande goiz hontan adibidea. Berriz ere sakera Adur, korrikalditxoa, bote alauean, sake argira atera zaio, ondo eutsi dio Ametsek, ezkerrez Adurrek, luze, pelotaka zuzena oso, eta azken momentuan ezkerrera sartu zaio Ametsi eta ezin izan du ekarri. Beraz, Adurren 5. tantoa.
berdinketaz edo 6 tanto egin ditu jarraian Ametsek eta kasu hontan 4 tanto daramatza jarraian Adurrek. Sakera berriz ere Adur, ezkerrera eta tanto. Saketik egiten duen bigarren tantoa Adurrek. Ezker pareta hartu bezen pronto, bera erori zaio eta ezin izan du Ametsek ezkerrarekin pelota frontisan jarri. Sakera berriz Adur berdinketaren bila, sakea berriz ere bazterrera, kasu hontan ongi eutsi dio Ametsek, azkenengo golosa hartuaz, paretera sartu dio berriz Adurrek eta airez ezin izan du eutsi Ametsek hemen. Errepikaldean, luze jarri dio, paretaren kontra eta airez ezin izan du dio eutsi Ametxe. Berdinketa berriz ere markagailuan, lehendabizikoa bana izan da eta hemen bigarren berdinketa zazpina. Berriz ere sakera Adur, botea lauean, berriz ere sakea bazterera, ondo eutsi dio ezkerrez Ametsek, aukera Adurrek, berriz ere bazterrera, ondo eutsi dio, zabalitik Adurrek, aire. Nola gala eutsi, baino pilotak eskuiko marra jodu beraz, Adurren 8. tantoa. Errepikapenean ikusten da, aire saiatu deusten tantoari, baino eskuiko marran jodu, eta beraz, tantoa gorri. 8 eta 7, Adur aurretik, 7 tanto Tamazki jarraian, Adurrek berriz ere sakera. Sakea motxagoa, baina berriz ere ezker paretan jarri du eta ezin izan du dio eutsi Ametsek. Sakez egiten duen 3. tantoa, biek 3 tantoa Amazkite sakez, eta berriz ere atxeen aldi txiki bat hartu dute, eztarria bustitzeko, eta beraien botiroen esanak entzuteko. Jende pixka bildu da frontoian, izan ere jendea badaki pilotaleko honetan, ostila arratsalde, larunbat goiza, larunbat arratsalde, igande goizean partidu izaten dira, eta berak jendeak ohitura hartzen du, Bilabonako behar zena pilotalekura gerturatu eta partiduak ikusteko. Berez ere prest du Adur, sakera, 9 eta 7, aurretik dela, korrikalditxoa. Sakea luze eta bazterrera ondo eutsi dio Ametsek. Aukera Adurrek, txokora moztu, ondo eutsi, airera doa Adur, ez du nahi bezain ondo zabaldu, baina min egin dio, eta orain Amets ezkerrarekin zabaltzen saiatu da, baina huts egin du. 10 eta 7 aurretik, 9 tanto daramazki jarraian Adurrek, eta badirudi partio hontan saketik mina egiten ari direla, bai zuzenean tanto egiten ari dirako, edo tantoaren nagusitasuna hartzen dutelako 3. pelotagaretik aurrera. Berez ere sakera Adur, kasu honetan erdira batera zaio, ez du sartu bazterrera, baino ezin izan dio eutsi Ametsek. Hemen ikusten errepikaldean, kasu honetan ez du sartu ezkerreko paretara, baino indar amata joan da,
eutsi beharrean eta pelota lurrera erori zaio. Saketik lau tanto daramatza Adurrek eta mina egiten ari zaio. Berriz ere sakera, Adur, kasu honetan ere luze, kasu honetan ezker pareta hartu du, eta ezin izan du dio ezkerrez eutsi sakeri. Bosgarren tantoa, sakez Adurrek, errepikaldean ikusten da, ezker paretara sartu dio, pixka bat erori da pelota, eta naiz eta gerria ondo sartu dion, ezin izan du frontesan jarri pelota. 12-7, Adur aurretik. Bote lauean, kasu honetan sakea motxago izan da, konturatu da, amets, baino hankatara etorri zaio pelota, errepikaldean ikusten da, sakea motxago izan da, hankatara etorri zaio eta ezin izan dio golpea bota denborarik eman ez diolako. 6 tanto aramatza saketik Adurrek, mina handi egiten ari zaio, bai motxean eta luzean ateratzen ari zaiolako. Kasu honetan luzean, pareta jo eta barroan sartu ahal izan du, ondo erantzun dio. Ametxek, bazartu intzaio, Adurrei ondo atera du, berez eraukera Adurrek, luze kasu honetan txokora, eta ezin eutsi Ametxek. Ikusten da jokoan nagusitasun gehiago ari dela agertzen azken tanto betan Adur. Saketan ari da oinarritzen, eta ondoren bere bigorren pilotakagatik aurrera luzaria jartzen pelota, gehien bat ezker paretean eta hor min egiten ari zaio Ametxi. Sakera bediriz Adur, 15. tantoaren bila. Sake luzea, dudakoa izan du Ametxek, ezkerrez, eskubiz jarri, azkenean ezkerrez jarri da, eta ezin izan du altxa. Mena errepikapenean, duda, hasieran eskubiz, gero ezkerrez, eta azkenean pelota ezker paretara sartzera zijoan, eta ezin izan du dio eutxi. Sakez 7 tanto daramatza Adurrek, beraz, mina ikaragarri egiten ari zaio, eta esan daiteke partidu hontako oinarri giltzetako bat sake izaten ari dela. Berriz ere sakera, kasu honetan sake oso ona, izan ere azken momentuan sartu da ezker paretean, eta nahiz eta gerria sartu den ezin izan du pelota frontesan jarri. Berriz ere atxeen alditxo bat, ur pixka ateko eta aginduak entzuteko. 15 tantoko takaba damaki Adurrek, bana egon dira, 7 egon dira, eta arrezkero ez da berdinketerik izan, eta jokoan nagusitasun gehiago agertzen ari da Adur. Amasei eta 7, Adur Otaegi Gerriko Gorriarekin aurretik. Bada berriz ere sakera, potea lauean, berriz ere ezkerrean sartu du, sake luzea eta ezin eutsi Ametxek. Saketik min handi egiten ari zaio. 8. tantoa saketik, eta batzutan motx, bestetan luze, gehienetan luze, baina ezker paretera ongi sartzen ari da, eta hor lana ditu Ametxek pelota frontesan jartzen. Berez ere sakera Adur, berez ere bazterrera, kasu honetan luze, hobeto eta zaio, ezkerarekin aukera,
Adurrek txokoan utzi du, ez du berak nahi bezan ongi utzi, baina tantoa hemen errepikapena, zabalaleko posizioan jarri da, baina txokoan utzi du, eta nahiz eta ez atera bera nahi bezala, tantoa berdin balio du, eta honek 18. tantoa eman dio. 18-7, sakera berriz Adur, botea, sakea luze, kaso honetan ezkerrez goitik saiatu darantzuten amets, baina alare ezin izan du pelota frontesan jarri. Ez da erresa kaso honetan ametsen lekuan sakeak eramatea izan ere batzutan motx, bestetan luzea erizoi ateratzen eta bere dudak sortarazten dizkio nola kokatu eta non kokatu sakea erantzuteko. 19. tantoan ostean, sakea, Adurrek, eutxi eskubiz ametxek, ezkerrez eutxi nolala Adurrek, ezker paretara ametxek, airaren bila amets, ez du nahi ala osatu, eta gero Adurrek luzen moztu dio, ezker paretara eta ezin izan dio pelotakari eutxi. Hogei eta zazpi, 19 tanto damazki jarraian. Adurrek, banako eta zazpinako berdinketak izan ditugu, baina emereitzetin tanto jarraian egin ostean, nagusi da gaurko partidu honetan Adur. Sakea berriz ere ezkerrera, eta ezin izan dio eutxi ametxek. Eta konturatzerako 21. tanto egin du, eta azkenengo sakea egingo du Adurrek jarraian, 21 eta 7, guk nahi baino azkarra joaten ari da partidua. Azken sakea Adurrek, pilotalekoan txaloak, botea lauean, berez ere sakea luze eta bazterrera, eutxi oraingoan bai ondo ametxek, eta ezkerrantxo bikain batekin bukatu gaurko partidua Adurrek. Beraz, 22-7, gaurko partiduko irabazlea Adur Otaegi. Hasieran partidu luzea izateko itxura zeuka, baino nahi baino horrexago irabazi dio Adurrek. Tanto politiak izan dira, tanto borrokatuak, baino saketik mina handia egin dio, izan ere saketik 10 tanto egin dizkio saketik Adurrek. Ametxek 4 tanto egin dizkio, sakez. Baina hor egon da partiduko kaku bat. Alba dugu protagonistak ekarriko ditugu, bi hitz eskatzeko. Bueno, Adur, egunon, zorionak, Eskerrik asko. Hasieran partidu goraz izateko itxura zeuken, baina esango nuke saketik aberria handi indiozula, ezta? Bai, hasieran nahi guztu hasi, pelota ere ez dut ondo aukeratu. Gero, bueno, buelta eman da, saketik dena inda, poziko esan beharko, bueno, sin más. Saiatu zea sakea luze atatzen, gau tarten motxak ateuzkiozu, dudazko sortuzkiozu sakeak erantzuten eta hor min handi indiozu, ezta? Bai, duda, azken saken hemen, lauterdin, min gehiena hor, da restoa ez dago sona uztene, gero bukatzeko aukera gazu. Eta hor duen hoi aprobetxatuet. Da, bueno, irazita, kontentu. Gau tantoan zehar, eskubikin luze gartez duzun, txokoa, eta hor min handi indiozu, ezta? Azkenen beak askotan tanto indiozu zuzenean, edo gero altzun bezala karri eta hor asmatu duzu bukatzen, ez? Bai txokoan eta bai zabalen. Bai, behai azkenen aukeran ekanen behai hanketa bilatzea. Beha nahiko altua, gero gerria eta zehatzeko, beha dan aurre egin da, pixka da hanketa bilatezkeo, mina itaz, asko itaz da, bueno,
hola indeu, partio son. Esan dezuna, ez beha altu da, saiatu zea pelota azpitik ibiltzen, bizi, eta hor oinarritu duzu zure garaipena, ezta? Gustora, eta bestela adur, zemuz, dijoa, demoraldia ondo, gustora? Ba, nahiko ondo, bai. Hain Euskal Liga irazi genuen, Gipuzkoan bi finale eta iatu naiz, eta bueno, nahiko ondo. Hain 3 parte ukitut, aste urun da anota bitea, azken honek nekauta eta, bueno, urrengo astea, behi da. Ba, oin deskansatu, hartu indarrak eta datozen asteetako, bale? Hala, eskerrik asko. Ondo segi.
berriz ere hemen gara, jaialdiko bigarren partiduarekin, eskuz, binaka, infantil mailan, bigarren mailan, eta alde batetik hemen ditugu Gerriko Gorriz, Xuar Ezkioga eta Odei Barriola eta Gerriko Urdinez, Andoaingo Gazteleku klubetik Ibon Blazquez eta Aitor Garmendia. Bigarren partidu hau 18 tantura izango da. Beroketa lanetan ari dira, lau protagonistak eta orantxe elkar banatu dituzte bareien pelotak. Bikote bakoitzak aurkariaren pelotak probatzeko partida hasi aurretik. Eta orain aurkariaren pelotak probatzen nolako pilotak izango diren jakiteko. Giro politia daukagu pilotalekuan, guraso lagun eta herriko pilotazale ugari hurbildu da. Igande goizontan gogoratu aurreko partidua izan dugula, jaialdiko lehendabizikoa, eta bertan Behartzana taldeko 22 irabazi dio Hernaneiko Amets Makazaga pilotariari. Berriz ere bigarren partio honetan, Eneko Maiz, Bilagonako trinketista profesionala izango dugu epaile lanetan. Deitu die lau protagonistei, utzi dituzte beraien pelotak saskian, eta prest. Pilotalekoko txaloekin, hemen ditugu lau protagonistak, eskubitik ezkerrera hasita, Gerriko Gorriz, Xuar Ezkioga eta Odei Barriola eta Gerriko Urdinez, Ibon Blazquez eta Aitor Garmendia. Sakea urdin, beraz, Andoaingo Gazteleku taldeko Ibon Blazquez izango da lehendabiziko sakea aterako duena, pelota aukeratu dute, eta hemen sakera Ibon. Sakea luze, eskubira, ondo eutsi dio Barriolak, ezkerrez Altxa Ezkiogak, Garmendiak luze, eskubiz, Garmendiak atzera, gehi arrotu gabe, eta ezkerrez ezin Barriolak pelota frontixan jarri. Beraz, lehendabiziko tantoa urdin. Errepikaben ikusien bezala, ezkerrez ezin izan du Barriolak pelota frontixan jarri. Sakera Ibon Blazquez, botea egin, sakea ezkerrera, ondo eutsi dio, Barriolak, berriz ere luze, berriz ere ezkerrez, ezin pelota frontixan jarri, txapan jo delako. Beraz, urdinen bigarren tantoa, biak luze jarritakoak, eta biak ezkerreko paretaren kontra jarritakoak. Pelota probatu, berriz ere sakera Blazquez, botea egin, bi kuadro tardian, sakea luze, eskubira, eutsi Barriolak, ezkerrez aukera, Ezkiogak, Garmendiak luze, berriz
Barriolak ongi jarri du, kasu honetan altura gehiago hartuta, eta eskubiz Garmendiak ezin pelota frontisen jarri. Errepikapenean ikusten da, Barriolak luze altura hartuta, pelota pixkat mos gelditu zaio Garmendiai, eta ezin izan du pelota frontisen jarri. Lehen dabiziko tantoarekin batera, gorriek pelota aldatu dute, eta orantxe ari dira urdinak pelota probatzen, eman diote Ezkiogari, honek korrekalditxoa, botea biko arrotardian, sake azpitik, baina zabalera, ondo eutsi dio Garmendiak, txokoan moztu du Ezkiogak eta tanto oso ona. Txaparen gainean moztu, eta Garmendiak ezin izan dio pelotari eutsi. Lehen dabiziko berdinketa, bina, sakera berriz Ezkioga. Botea biko arotardian, sakea propio zabalera, ondo eutsi dio Garmendiak, berriz era aukera Ezkiogak, txokoan moztu, eutsi plazketzen nola ala, zabalera Ezkiogak eta oso ondo. Pelota oso bizi ibili du kasu hontan Ezkiogak, lehendabizi txokora, gero zabalera. Hemen errepikapenean, zabalera indarra handiz moztu du eta ezin izan du dio eutsi Blazkezek. 3-2 aurretik behar zana taldeko pelotariak, sakera berrez ere Ezkioga, kasu hontan erdira atera zaio, ondo eutsi dio gerria sartuta Garmendiak, luzatzen saiatu da Barriola, luze Garmendiak, atzelarien arteko jokoa kasu hontan, eta kasu hontan Barriolak pelota ezkerrea sartu dio, duda egin du Garmendiak, errepikaldian ikusten den bezala, azkenean eskubi sartu da ezkerrez sartuareko pelotakara eta ezin izan du frontisan jarri. Lau eta 2, gorriak aurretik, sakera berriz. Ezkioga, bote, erdi irristen du, baina sakea oso nahi izan da izan ere ezker paretan sartu zaio, eta sakez lortu den lehen dabiziko tantoa. 5 eta 2, hemen ikusten da errepikaldean, erdi irriste egin du, baina direzio norabide ona eman dio sakeari, eta ezkerreko paretan sartu zio azken momentuan Garmendiari, eta honek ezin frontisen jarri. Berriz ere sakera Ezkioga, eutsi Garmendiak, luze jartzen saiatu da Ezkioga, paret askorekin, Ezkioga Barriolari laguntzen, Garmendia pelota luze jarri, Ezkiogak ezker paretara, ezkerrez nolala entzun Garmendiak, berriz ere Ezkiogak, ezker paretara, eutsi Garmendiak, Barriolak luze hartzeko aukera, ez du gozatu, zabalera pelota, eutsi Blazkezek alduen bezala, berriz ere zabalera intintzi guztiarekin, Ezkiogak eutsi Blazkezek, eutsi Barriolak pelota horri ezkerrarekin, eta azkenean Garmendiak eskubiarekin ezin. Hemen ikusten da, eutsi indio Barriolak, pelotak nahiko franko ematen zuen, baina azken momentuan pixkat bazterrera sartu zaio, duda egin du eta ezin jarri Garmendiak pelota hori frontisen. Gorriak 6, urdina 2, aurretik ditugu 2 protagonistak, gorriak, sakera berriz Ezkioga, berez ere bazterrera sartu, eskubi sartu ahal izan du Garmendiak, txokora moztu Ezkiogak, bi pelotari urdinak elkar ez dute ongi ulertu, eta azkenean ez batek eta ez besteak ezin izan dute pelota. Hemen ikusten dauk, nola bik egin duten duda, hor kasu hortan atzelariak agindu behar du, buila egin eta eskatu behar dio, baina ez dira ongi ulertu. Ikasiko dute demorarekin, seguru. Sakea zabalera, eutsi Garmendiak, ezkerrarekin, ondo Barriola, pelotaka zuzena, ezkerretik ezkerrera, eutsi nolala Garmendiak, hor dabiltzea aurreko jokoan, Barriola pelota gora,
moztu Garmendiak, txokoan deja da, eskioak intentzio guztiarekin eta tanto oso polita. Errepikalden ikusten da, nola egin duen intentzio guztiarekin txokoan deja da eskioak, eta ezin izan du Garmendiak pelotaka da frontisan jarri. 8-2 aurretik, gorriak atxeen aldia hartu dute, eztarria bustitzeko, eta beraien botileroen aginduak entzuteko. Huts gutxiago egiten ari dira gorriak, eta alduen kasuan, eskioak pelota ongi mugitzen du aurrean, bai ezker eskubi, eta aukera duenean, azkenengo tantontan bezala, txokoan deja egin du, eta urdinek ezin izan dute pelota frontisan jarri. Gogoratu partidua 18 tantutara dela, orain di maila honetan 18 tantura jolasten dituzte partiduak, eta aurrera goazten dira 22 tantura. Hemen errepikaldea, nola moztu den eskioak hau ez da izan aurreko tantua, baizik eta 7. tanto izan da, non urdinak ez zuten elkar ongi hartu, eta azkenago tanto izan da, non eskioak txokoan egindako dejadarekin lortu den. 8. tantoa. Berriz ere protagonistak pilotalekuan, kantxan, sakera berriz eskioga, saka luze erdira, ondo eutxi dio kasu honetan Garmendiak, azkenengo losa hartu du, luze Barriolak, ondo Garmendiak, tanto honetan gozatzen ari da Garmendia, bastarrera intentzio guztiarekin Barriolak, ongi eutxi dio Garmendiak, eskioak, luze, paret askorekin, eskubiz eutxi Garmendiak, eskioak aukera, berriz ere luze, Garmendia nola gaila eutxi, keinua egin eta dejada Barriolak ondo eutxi dio eskioak, eta ezkerarekin zabalera atu du eskioak eta ezin izan du Blazquezek pelota urdinak jarri. Hemen duda egin du eskioak, bigarren botean jaso izan balu bezala Blazquezek, baina garbi lehendabizikoan jaso du Blazquezek, eta gero ez du barkatu eta ezkerarekin zabalean bukatu du. 9-2 aurretik gorriak, luze eskioak, eutxi Garmendiak eskubiarekin, Barriolak eskubiarekin, luzatzen saiatu da, berak nahi aina altura hartu gabe, ezkerarekin ongo atera du txokotik eskioak luze, airez Garmendiak, baino ezin, txapa. Kasu honetan eskioak luze jodu eta errepikapena ikusten den bezala ezin izan du Garmendiak pelota frontisan jarri. 10-2 gorriak aurretik eta esan dezakegu nagusitasun garbiarekin. Huts gutxiago egiten eta aukera dutunean tantoa bukatzen. Sakea intentzio guztiarekin ate du eskioak zabalera baino ezin izan du barruan sartu, errepikapena ikusten da intentzioa garbiarekin zabalera baino bera nahi baino zabalerago eta eskuduko marratik kanpora aldegin dio Sakeak. Urdinak pelota aldatzera datoz, aukeratu dute, eta partidu hasieran atera duten, pelota berdina atera dute, hotxa ere desberdina da, bote gehiago dauka, Sakera Blazquez, bote egin, pelota txokora, eutxi Barriolak ongi ezkerrez, Blazquezek txokora, moztu eskioak, eutxi odeiek, aukera eskioak luze jarri du, frontisa ongi aprobetxatuta, ongi eutxi dio Garmendiak, Barriolak luze, paret asko hartuta, Garmendiak eutxi, eskioak txokora moztu, paret askorekin, eutxi nola eskubiekin Garmendiak, eskioak altura hartuta Garmendiak gora,
pelota bizi altura asko hartu gai Barriolak, berriz ere aukera Barriolak, kasu honetan bai, altura gehiago hartu du, pelota urrutiago jarriaz, eutsi Garmendiak. Ezkiogak berriz ere luze, Garmendiak eutsi, lana pilatzen ari zaio Garmendiari, berriz ere Barriolak, txoko handeja eta tanto bikaina. Ez usten harrapatu ditu bi urdinak, errepikapen ikusten den bezala, ez zuten espero bi urdinak, eta txokoan edarki, abiaura emanez, 11. tantoa lortu du Odei Barriolak. Beraz, 11-3 gorriak aurretik. Pelota berdinarekin jarraitzea pentsatu dute gorriek, eta sakera Odei Suar Ezkiogak ez zuen espero Garmendiak, baina pelota hau biziagoa da, eta ongi aprobetxatu du Ezkiogak, pelota urrutik jartzeko saketik, eta ezin izan du Garmendiak pelota hori frontixan sartu. Berriz ere sakera, Ezkioga, kasu honetan ezkerrera, 6ko arrotik, ezin ezkerrez Garmendia sakari erantzun, orain ikusten da gorriek, pelotari porretxu atera nahi diotela, pelota biziagoa da, eta saketik min handiago egiteko aukera beraz. 13-3, sakera berriz, Ezkioga, bote egin, 2 arroterdian, kasu honetan sakea motx, eta benetan tanto bikaina izan ere aurkariak sorpresa zarrapatu ditu, aurrekoa sakea luzea, kasu honetan sakea motxean atera du, eta ezin izan dio Ibon Blazquezek sakari erantzun. 14-3 gorriak aurretik, Larzanako pilotariak. Pelota motelarekin nagusi izan dira, eta orain pelota biziari eherkiari zaie probetxu ateratzen. Berriz ere sakera Ezkioga, sakea luze, ezker paretara, eutxile nola ala, baina ezin. Iritsiko dezan ematezuen baino, pelota txapazpita, eta beraz, Suar Ezkioga eta Odei Barriolaren 15. tantoa. Berriz ere sakera Ezkioga, botea bitardian, sake ezin izan du sartu bazterrera, baino ongi erantzun dio Garmendiak, luze Barriolak, eutxi Garmendiak, azkenengo losa aprobetxatuz, Barriola txokora, Garmendiak kasuntan ongi aprobetxatu du, bazterrean jarri du, baina ongi Barriola, eta Blazquezek joko aldatu nahi zuen, eskui goleaz, errepikapena ikusten da bezala, baina pelota lurrera erori zaio, eta horrela lortu dute, Larzanako pilotari gorriek 16. tantoa. Bueltatu dio pelota, Garmendiak, Ezkiogari, sakera Ezkioga. Sakea luze, erdiko sakea, ongi utzi dio, Garmendiak gerria ondo sartuta, Barriolak ezkerrez, Garmendiak eskubiz, pelotaka polita, ezker pareta sartu du, eta tanto bikaina izan ere, Garmendiak, errepikapenean ikusikoan bezala, eherki sartu dio pelota ezker pareten Barriolari, eta honek ezin izan du pelota frontizan jarri. Bikote urdinak, pelota aldatu nahi du, ikusi dute, berein pelota bizi horrekin aurkariak gehiago direla, eta orain pilota motelago bat den bila, jokoari buelta eman eta emaitzari pixkanaka buelta emateko asmoarekin. Probatu du, Odei Barriola pelota, eta sakera Ibon Blazquez. Bote bitardian, sakea luze, eskubirekin jartzeko aukera izan du Barriolak, berriz ere Blazquez, ezkerrarekin deja da Suar Ezkiogak, errepikapen ikusten da lehendabiziko postura zabalea botatzeko azela, baina azken momentuan
izkutatu eta txokoan utzi du, eta Aitor Armiak ezin izan du pelota frontesan jarri. Berriz ere pelota datu dute gorriek, berriz ere pelota bizi atera dute, saketik partida bukatzeko asmoarekin. Beraz, 17-4, azken sakea, pilotalekoa txaloka, bote bitardian, sakea luze, zabalera, Eutsi Garmendiak, Odi Barriola eskubirekin, ongi luzatu du, pelotaka polita, Eutsi Garmendian nolatxe, Ezkiogak, luze berriz ere, Garmendiak, azkeneko losak aprobetxatuz, Barriolak, ezker paretara, Eutsi Garmendiak, Ezkiogak ezkerretik ezkerrera, Garmendiak eutsi nolatxe, gorputzara etorri zaiolako, Garmendiak, korrikalditxoa eta eutsi pelotari, Ezkiogak txokoan deja da, Blazquez iritsi, Ezkiogak txokoan, eta erki bukatu du partidua Ezkiogak. Eskubirako keinua eginagatikan txokoan utzi du eta horrela lortu du partiduko azken tantoa. Beraz, 18-4 ben errepikapena, eutsi Blazquezen nolatxe, keinua eskubirakoa, baina azkenean ezker txokoan utzi du Ezkiogak eta horrela bukatu du partidua. Beraz, 18-4, Xuar, Ezkioga eta Odi Barriola nagusi, binakako partido honetan. Protagonistak irabazleak ekarriko ditugu, biei bit eskatzeko. Hemen dira bi protagonistak, ea zer kontatzen duten. Xuar eta Odei, zorionak, Eskerrik asko. Uste baino horrexo irabazi zute ezta? Bueno, bastante. Bestiak ez genuen uste. Hola irabaziko genuela, txapelketan nahiko ondo idea, así que, bueno, kontentu. Hasieran bere gaite dute pelota bizia, ez? Zuek zuen pelota motela batea dezute, zuek nagusi, eta gau berriz ere bizia atera dezute, ezta? Saka aprobetxatzeko? Bai, saken nahikoa aprobetxatu deu, eta, bueno, geho tantua bentajatea jau pixkat, eta geho ja, pues, hortik antaka dain deu eta irabazi. Aurretik joan ezkeo lasaia jokatzen da, ezta? Bai, notatzea. Aurretik junda beti lasaio. Bai. Baina asmatu ez dute ez, saketik batzutan motx, bestetan luze, eta aukerak asmatu duzu ezta, Xuar? Baina beste zabalea atea du, bat kanpoa junda, baina, bueno. Baina, bai, asmatu du. Zabaleko sake horrekin probatu nahi izan ez du, baina ez da atea ez, beste batean ateakoa ezta? Oso ondo, bueno, segi holaxe fuerte, vale, garaipenak irabazten, vale? Vale, eskerrik asko. Bueno, honekin, emango diogu bukaera aurko jaialdi honi, eskerrik asko, ikusle guztiei, eta hemen jarraituko dugu berriz ere pilota partiduak eskaintzen. Ongi segi eta beste bat arte.